Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Txango bat egingo dugu. Eta orduan amak erpurutxo zaldiaren bela, zer esan nahi ote du? Zaldiaren belarrian! Letra hauek belarria esan nahi dute. Amak erpurutxo zaldiaren belarrian sartu zuen. Adelaida! Adela! Baina zertan ari zara, horri kastordua da, bizkor! Rottenmeier andereñoa. Bai, zezeman, Andrea? Entzuidazu. Zurekin hitz egin nahi dut unetxo batez. Baina, ikastordua oraintxe bertan hasiko da. Badakit, horri buruz hitz egin nahi dizut hain zuzen. Zatoz nirekin, mesedez. Eta arratsaldean kapela. Hementxe. Eta arratsaldean kapela jantzita txango bat egin zuten inguruetara. Eta oso ondo... Uxer jauna, Heidik oso ondo irakurtzen du orain. Ezin liteke miraria da. Ezin dut inola ere begien aurrean ikusten dudan asinetri. Nola azalduko diet nik Andrei gertakari guztiz harrigarri hau. Zer gertatzen zaio Uxer jaunari? Oso harrituta dago bapatean irakurtzen ikasi duzulako. Esaidazu, mesedez. Zer egiten du Heidi Clark siesta egiten duen bitartean? Bere gelan isilik egoteko agintzen diot nik beti, baina berari bihurrikeriak egitea besterik etzaio bururatzen, eta are okerrago dena egiten ditu. Nik ere gauza bera egingo nuke, neure gelan egotera behartuko banindute. Bai horixe. Aurrera? Zezeman, Andrea, Rottenmeier andereñoa, Adelaidari dagokion gertakari guztiz harrigarri bat jakinarazi nahi dizuet. Uxer jauna, ze gaiztakeria egin du oraingoan. Alderantziz da, hain zuzen. Enuen inoiz imaginatuko, orain arte nik dakidala behintzat ez du inork sekula alakorik lortu bapatean ekon batetik bestera. Areago ausartuko nintzateke esatera ez dudala urte luzetako nire esperientzian antzekorik ere ikusi, nire iritzia apalean. Okerrez banago, erretolika horrekin esan nahi diguzuna da, Heidik irakurtzen ikasi duela. Alaxe da bai, zezeman, Andrea. Ez dut sinesten! Asmatu dut orduan, banekien Heidik lortuko zuela.
User jauna, Heidirekin hitz egin nahi dut, unetxo bat besterik ez. Barka idazu. Lortu duzu. Oso pozik nago. Orain ez duzu niri ipuinak irakurri beharrik izango. Neuk irakurriko ditut nahi dudanean. Bai horixe, oso ondo. Klarak asko lagundu dit eta zuk ere bai. Oso neska azkarra zara, eta sari bat merezi duzu. Izango duzu bai, neu arduratuko naiz. Sari bat, aupa! Itzuli zeuen tokietara, ikasteko ordua da. Deskuidatu bezain laster zalapartaka hasten zara, jasan ezina da! Gauza bat jakin nahi dut, amonatxo. Zenbat denbora geldituko zara? Ez didazu esan nahi, Heidik ere jakin nahi du. Ez zara laster joango, ez da? Ez horixe. Zaude lasai orain, Clara. Egizulo, hartu atseden. Elkarrekin jolastuko gara gero irurok, bai? Bai, gero arte, amonatxo. Ondo noin. Amonatxo, Heidi, nahi duzu nirekin jolastu Clara esnatu bitartean? jolastu? Ederki. Arria papera guraizeak. Berriro galdu dut. Nik irabazi dut. Arria papera guraizeak. 1, 2, 3, 4 eta 5. Arria papera guraizeak. 1, 2, 3, 4 eta 5. Arria papera guraizeak. Nik irabazi dut, 1, 2, 3 eta 4. Kontxo, Heidi, egia da uduzula lehen aldia jolas honetan ibiltzen? Arria papera guraizeak. 1, 2, 3 eta 5. Nik irabazi dut. Nire itxina izaurrena. Zaude, Heidi, eskailera mordua geratzen da oraindik eta. Benetan, gora-goraino iritsi behar dugu? Jakina ba. Arria papera guraizeak. papera. Oh. 1, 2, 3 eta 5. Arria papera guraizeak, arria papera guraizeak, arria. 1, 2, 3, 4 eta 5. Arria papera guraizeak, arria papera guraizeak, papera. 1, 2, 3 eta 5. Iritsi naizia. Arria papera guraizeak, arria papera guraizeak, papera. Berdinketa. Arria papera guraizeak, arria papera guraizeak. Arria! Nik irabazi dut. 1, 2, 3 eta 5. maitea! Arria papera guraizeak, arria papera guraizeak, papera. Berriro. Arria papera guraizeak, arria papera guraizeak, Adelaida! Zurekin hitz egin behar dut. Jaitsi zaitez! Jaisteko esan dut! Entzun, Adelaida! Zeseman, Andrea, ez da zure jolas laguna. Utzi alde batera gehiagizko konfiantza hori, beraz zurekin oso atsegina bada ere. Baina, monatxo... Esaiozu Andrea gurgarria. Eta ikasi, Adelaida, denbora alferrik galtzen ibili ordez, entzun didazu? Nora zoazte odeiak mendira aitonari bisita egitera? Aurrera! Ni naiz Heidi. Jolasari jarraituko diogu. Oraingoan nik irabaziko dizut. Zer duzu? Ez duzu jolastu nahi? Barroten meierrandereñoak esan ditzu ez zarela nire jolas laguna, amonatxo. Amonatxo ez da Andrea gurgarria. Ulertzen dut. Horren beldur nintzen, bai. Zaude lasai. Gero hitz egingo dut Rottenmeier andereñoarekin.
Aztu orain dena eta guazen. Nora goaz ba? Lurralde magiko batera. Magikoa? Bai, nahi duzu nirekin etorri? Nahi duzu? Oh, zenbat liburu! Hau da lurralde magikoa. Aurrera, Heidi. Zer? Ez didazu ezer esan behar? Ni sarritan etortzen nintzen onan neska txikia nintzela. Batzuetan egun osoa pasatzen nuen hemen sartuta. Egiazkoa ematen du, ezta? Eta orain asko gustatuko zaizun gauza bat erakutsi nahi dizut. Okerrez banago, hemen nonbait zegoen? Mendiak gorri daude. Hauntzak beka, lambro, pello. Aitona? Azkenean aurkitu dut. Eta giltza? Hementxe dago. Heidi, ikusiko duzu ze polit, Heidi, zer duzu? Jakina. Margolan horrek mendiak ekarri izkizu gogora ezta. Badakit zer sentitzen duzun. Denbora gehiegi igaro duzu etxe honetan sartuta. Favorez, Heidi. Etzazu negar egin. Baiba, hori da. Badaki zer egingo dugun, jakina. Neska hoiek etxetik atera beharra dute. Haize fresko arnastera taloreak biltzera basoan, eta eguzkia hartzera. Txango batek mesede handia egingo die. Txango bat? Basora? Bai, basora joango gara, eta baskaria eramango dugu. Zelaiak lorez josita egongo dira honezkero. Nik ondo zagutzen dudan toki batera joango gara. Gustatuko zaizue, erreka ederra du inguruan. Ura garbi egoten da, eta arrainez gainezka. Pizti-plasta egingo dugu. Goazen! Aurki joango gara, monatxo. Joan nahi duzu ez da, Clara? Bai, ondo iruditzen zait, baina ez dut ustenik. Zaude lasai, Klaratxo. Salgurdi handian joango gara. Sebastian etorriko da gurekin eta guztiaz arduratuko da. Aizu, Clara,
Ez da batera egokia aurrak beti lauparetan artean giltzapetuta egotea. Atera egin behar duzue, haize fresko arnastu eta eguzkia hartu. Ona da zuretzat, sinetxidazu. Hala uste duzu, amonatxo? Jakina ba, ondo pasatuko dugu basoan, txoriak daudean eta urtsintxak. Ez dituzu ikusi nahi? Bai, ikusi nahi ditut. Clara, Joango gara, Clara? Bai, joango gara. Aupa! Aupa! Orduan hitz emango dugu 3 batera joango garela. Gurutzatu besoak. Honela? Oso ondo, hitz eman. Gure hitza eman dezagun, ta betetzen ez badugu betiko jan dezagun. 1 eta 2 eta 3! Heidi etzen iristen. Ez dio xola txango bat egingo dugu. Aupa, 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 aupa! Gelara noa nire gauzak prestatzera. Joan, zezeman, Andrea, lasai gelditu behar du etxean, basora joaten bada, okerrera, egin du, bere osasunak. Haien, Rottenmeier andereñoa, zergatik begiratu behar diozu beti gauzen alderdi txarrari bakarrik, dena da txarra eta kaltegarria zure iritsiz, eguzki hartzea ona da mundu guztiarentzat. Zezeman, Andrea, orain arte egin dudan lan guztia harrika bota nahi duzu, ala? Ara, non dauden. Neuk utzi ditut hemen azpian eta ahaztu egin zait, tuntun utza naiz. Entzun arretaz. Rottenmeier andereñoa, ez duzu beti zeuk arrazoi izango. Utzi da zu oraingo honetan gogoak ematen didana egiten. Oso ondo, ederki, egizu nahi duzuna. Zeu izango zara, Clara andereñoaren edozein ez beharren erantzule. Haien Rottenmeier andereño gaixoa. Amonatxo? Dena prest dago? Bai, dena prest dago. Guazen ba. Nahi duzunean, Johan. Arre!
daude joango gara ikustera? Bai, guazen. Nik eramango zaitut. Guk bitartean baskaria prestatuko dugu. Ez urrundu gehiegin, neskak! Ez! Oraingoan bete-betean asmatu dut bai horixe. Oso ederrak dira. Oso usain gozoa dute. Oh, Heidi, zoragarria da. Joango gara ara, Clara? Bai. Begira! Zezomorro da hori. Amuna mantangorria. Txoriak! Oso goian daude! Horren beste denbora igarota gero, Heidi mendira itzuli da berriro. Klararen lehen aldia da ordea. Bi neskatien bihotzak egan doaz txorien antzera, egun eder eta zoragarri honetan.おばあ様に連れられて森へピクニックに来たハイジとクララは森のかわいい動物や牧場のヤギたちと時間の経つのも忘れて遊ぶのでした。しかしクララは一人で森や野原をはしゃぎ回るハイジを見て足の悪い自分が悲しくなり突然お家へ帰ると怒り出してしまうのでした。次回は2つの心。お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat.